Makinariaren elektromekanikako zikloa automozioaren familiako erdi mailako ziklo bat da. Ziklo hontan, makinari arluen suerta daitekeen edozer konponketa mota ikusiko dugu. Nik Elgoibarren makinariako modulua ikasi nun, eta han ikasi etenakin gaur egun Itziarreko Mercedes tailerrean nago. Mekakin dakagun harremana oso ona da, handik etortzen zaizkigun ikasleak praktiketara eta oso prestatuta etortzen diala azteko lanian. Zure heziketa gure helburu. Mekanika gustatzen bazaizu, hau da zure lekua. Datoz!